Kaixo, argazkiak pixelatzeko online badago tresna bat, pixeler.com du izena, sartu pixeler.com/editor eta aukeratu irudia. Orain aurpegia pixelatzeko, klikatu hemen, hautatu aurpegia eta filtro pixelizar. Horrela egiten baduzu, aurpegia ja ez da ikusten. Ok? Eta errepikatu gauza bera beste argazkiekin. Gogoratu, hautatu markoa, hautatu aurpegia eta sakatu filtro pixelizar. Handitu zeldaren tamaina eta pixeladuta geratzen da. Eskerrik asko, agur!